hasierako etapan sufritu zuen, baina egun txarra ondo pasatu zuen. Atzerapenik gabe. Bai, Mateo. Ondo eta gaur oso ondo. Egunetik egunean mejoratzen edan da Mateo, lehenkoan justuan ikusi ginen, baina gaur hor lehenengo momentutik Ebenepol beak erazotu dio, eta horrek esan nahi du justuan txaien balitz grupuan atzian egon zan, da ez Ebenepolen datuera. Beno, momentu honetan, gogoratu behar dugu, aintzaria tartean izanik, saikapen nagusian. Ebenepulek esaterako, Daniel Felipe Martínez, 6 segundora du saikapen nagusian. Ebenepulek, Blasov, 9 segundora dauka. Eta Pello, 14 segundora du, Ebenepulek. Pello 14, Jon Izagirre, 15 segundora. Eta garaipena ja aurrean nago da, Seireun metro egiteko minutu erdia dauka. Eta gaina horratzian bebetikan jotare bildura diko beste batek damatxeak duan, da nik uste bosten duen garaipena baina. Euripean, etapa amaiera Euripean. Berdin. Ia azken aldapatxon sartu da Carlos Rodríguez. Eta eskura dauka itzuliko etapa Carlos Rodríguez. Hori bai, eta garaipena berritzean gogoratuko dugu. Nola egin zuen etapa, Marc Sulerren gurpilean. Horrengo garaipena lortzear da, Almuñekarko ziklista gaztea. Julian debutari. Igoera. Aplausa, pero berriz ere asfalto da, aterako da. Herrigunetik, tetzea, zer asfalto izango du. Kolombiarrek miratu zen etapa, Kolombiarra hemen da. Ebenepul aurrean, Blasov, Binego aurrera egiten. Ebenepulen gurpila, Blasov ere bai. Ia, nola amaitzen den, nor lortzen den maiotoria. Etapa garaipenerako Carlos Rodríguez, oren Blasov. Jota dator. Carlos Rodríguez, ia. Berriz ere zuti jarri da. Eta Ernea azken 25 metro. Beldurgarriak dira gero. Pedala giratu ezin da, bai, hemen da, Carlos Rodríguez etapa garaile. Bera, Zineosek, bigarrenez. Etapa garaipena, Daniel Felipe Martínez. Erori egin da Blasov. Binego gere hankalurrera bota behar izan du, ara azkenean, Jon Izagirre, Mas, Pello Bilbao, oinez datoz, Blasov eta Bineko. Hauxe ikusi behar genuen, ara, biak elkarri orain. Herriz eginez. Hauxe, etapa maieran nahazia. Rodríguezek irabazi du, bigarren. Martínez izan da, Daniel Felipe Martínez. 6 segundo bera zartu ditu Martínezek. Horren ikusi egin behar dugu. Muchas gracias. Besteak zenbatera izan diren. Nerri masere gain izan da. Arko Altzailea, Roglic. Entzulia galdu du gaur hemen.